ustez, bere erreforma proiektua itxuraldatzen du zirriborroa egiten duen aldiro. Gaztelera hezkuntzan indartu eta behartu nahi du. Berezko hizkuntza duten lurraldetan, hizkuntza arteko oreka agintzen du. Eta gaztelera hutsez matrikulatzeko aukerarik ez duten gurasoei gobernu autonomoak eskola pribatua ordaintzea. Bestalde, erlijio eta etika ikasgaiak sartu ditu berriro hezkuntza publikoan. Erreforma proiektuaren ardatza, reducir la dispersión de los contenidos estatuaren errebalida zen orain arte irailean aurkeztu zuenetik. Bertek horretan atzera egin behar izan du eta kendu. Arratsaldeko 4etan izango da bilera ministerioan. Bert ministroak atzo bidali zien zirriborroa sailburuei. Honen arabera, murgiltze ereduak debekatuko ditu eta oreka beharko dute izan eskoletan gaztelerak eta euskarak, galizierak edo katalanak ere bai. Estatuak bere gain hartuko du gaztelera ikasgaiaren kontrol osoa. Piztu dira erreakzioak Euskadin, Galizan eta Katalunian, Andaluzian ere bai. Sailburuak esan du erreforma ultrakonserbatzailea dela eta ez du baztertzen arratsaldeko bilera inpugnatzea.